Gaztea nintzenean, lanean hasi nintzen, naiz eta Iruñakoa izan, Gipuzkoaldean, eta, bueno, maisu lana egiten nuen orduan. Eta, asteburu oro, bueltatzen nintzen Iruñera, eta behin, uste dut, negu nahiko gogor batean, bueltatu nintzenean, joan nintzen laizter, zera, lagun bat zuen, buardillara, esan dezagun buardilla bat zela, lagun horiek, nire aspaldiko lagunak, beti musikazalea ginenok, eta orduan sartu nintzen, eta ba, aurpegi arraroak ikusten nituen, hola, pixka bat irrifartxu guztiak, eta egon gelara sartu nintzenean, ikusi nuen bateria berri-berria, niretzat oso handia zena, eta nire lagun batek beti bateria jotzen jo nahi zuen, eta jotzeko irrikitan zegoen erosi egin zuen orduan bateria, eta bateria berri horrekin hasi ginen lehenengo rock taldearekin orduan Fuletamol izeneko taldearekin, eta lagun hori Angel Arbe, gero margolaria, eta bueno, margolaria artista bilakatu zena, baina berarekin egon ginen zenbat urtetan bai zera Fuletamol taldean bai berak kontuzi taldean eta guk ni eta beste lagun batzuk moto zen, baina elkarrekin beti ensaiatzen, eta hori izan zen une erabaki garria nire rock zera ni rock munduan sartzeko. Bateria hura ikusi genuen Laister erosi genituen gitarra elektrikoak, eta hasi ginen ja Fuletamol taldearekin, eta ordutik ona bueno, 40 urte ia pasatu dira. Zailaren zortzian biztu zen iria. Gomazko pilotak, kepoteak tiroak, poliziek zezen plazan jaurti zituztenean. Ondarrean, karmaietan, zeuden zaurituak, estiluak zabaldu ziren zezen plazatitan. Germán Rodríguez intziten balapatez buruan, berrogei urte igarota ahantezina da. Justiziak ez zuen inoz ikertu, egunetan nona iziren borrokan. Paroak, barrikadak eta berriz tiroak. Barandaran gaztea intzuten Donostian, berrogei urte igarota aztezina da. Justiziak ez zuen Unii